Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Ziurtatzen digute Kuban ez dagoela prentza askatasunik. Han, edabideek ez omen diete lekurik usten iritzi desberdinei, Espainiako prentzaren arabera, adibidez. Baina ikus dezagun zer nolako lekua ematen dien prentza espainiara horrek iritzi desberdinei. Aster dezagun esaterako Fidel Castroren heriotzari buruz egindako estaldura. Art dezagun erakusgarri tirada handieneko kaseta, El País. Bere burua progresista eta sozialdemokraziatik gertuko gisa aurkezten duena. Gutxi gora bera, hilabetean, Fidel Castro hil zenetik eta 2017ko urtarriaren batera, egunkariak 140 material, uskeria, argitaratu zituen, iritziak, berriak, kronikak edo erreportajeak. Bizpairu testu anekdotiko salbu, iritzi jakinik gabeak eurak, guztiek gaitzesten zuten, neurri handiagoan edo txikiagoan, Fidel Castroren irudi politikoa eta leungarririk gabe kondenatzen zuten Kubako iraultza. Horren adierazgarri, 106 aldiz, erregimen berba erabilizana, diktadura hitzaren kasetaritzako sinonimoa, 44 aldiz, diktadore, Fidel Castro saritzeko, eta 9 aldiz, tirano. El Paisen beligerantzia buruzagi kubatarraren kontra, bi kasetaritza generotan nabarmendu zen, 42 iritzi artikulotan eta 4 elkarrizketetan. Neutrala zen batek, salbu, gainerako 41 iritze artikuluek, aringarririk gabe, eraso, iraundu eta dabruaren pare jarri zuten Fidel Castro. Gorroto politiko pillo utza buruzagi kubatarraren kontra, zeinari sistemako Espainiar eta Latinoamerikarreko intelektualtasunak inoiz ez zion barkatu alderdi politikoa aldatu ez izana. Hori dela eta, bai edo bai agertu bar ziren El Paisen, horrietan kamaleoi ideologiko nabarmenek erraietatik sorturiko testuak, adibidez, Mario Vargas Llosa, Antonio Elorza, Joaquín Villalobos, Vicente Botín eta Jorge Edwardsek. Elkarrizketek ere iduikatu zuten El Paisek ikuspegi anistasuntzat jotzen duena. Bat, berriz, Mario Vargas Llosari egin zioten. Beste bat, Antonio Rodilesi, disidente kubatarra, Amerikako Estatu Batuaren blokearen defendatzailea eta Donald Trumpen aldekoa. Hirugarrena, 7 idazleri batera Guadalajarako liburuaren azokan eta ahots bakarra balira bezala Fidel inolako zalantzarik gabe kondenatu zuten. Idazle horien artean, beste behin ere, Mario Vargas Llosa zegoen. Azkenik, uharteko bi narratzaile kubatar elkarrizketatu zituzten, zeintzuek Fidel kritikatu gabe iraultzaren etorkizun etzigarriari buruzko mezu bera zabaldu zuten. Ondorioa, tirada handieneko kaseta espainiarrak, bere burua progresistatzat duenak, Kubaren eta Fidel Castroren kontrako 140 testu eman zituen argitara hilabetean. Besteak beste, 42 iritzi artikulo. Bat bera ere ez, zen Fidelen aldekoa. Ez zen uarteko intelektual edo artista bat bera ere elkarrizketatu, kulturaren arloan Fidelek utzitako ondarea goraipatuko zuena, adibidez. Ez dirudi horrek guztiak Espainiako prentzak nagusitasun arroputzez Kubari eskatzen dion ikuspegian istasun horren antza duenik. Kontuan hartuta, gainerako egunkariek, irratiek eta telebistek, El Paisen modu berean informatu zutela. Ez otea gara jasaten ari, ohartu gabe, edabideen diktadura basatia, urteak daramatzana perbertitzen prentza askatasuna ez ezaguna bihurtu arte?